Esparta gaur bigarren, bizkanaka postu hobeagoak lortzen, gaur golaka zan, zuretzat aproposagoa zan lasterketetan, imaginatzen oso pozik igango zarela, ez? Bai, oso pozik, izan ere, pixka bat pena sier joan delako, baina ez dugu soilik zoriondu behar dugu. Eta, nahiko pozik ze bigarrena, orain arte lortu dan posturik onena, kategoria honetan. Eta, geroz eta hurbilago gaude, eta hemendik denboraldi amaierarte lortu dezakegun lehenengo garaipena. Lasterketa oso gorra, baina zu horra honenekin konfiantzazko emango dizun naguna, ez? Bai, hori da, azkenean 3 aldiz igo dugu azkarate eta oso gogorra egin da. Eta gero mendi honetan hasi dugu azpi-azpitik oso gogor jotzen. Eugenio oso erritmo gogorra jo du eta jarri du, eta gero hemen boskote bat ailegatu geha eta esprinan bigarren sailkatzea lortu dut. Zorionak eta sortean biharko. Eskerrik asko.